Feminista izateko behar dena da kontziente izatea eta emakumea izatearekin niretzat nahikoa izango litzateke. Baita ere gizonak daude feministak dienak, baina emakume kontziente batekin feminista bat daukazu. Indarkeria zer den eta zer ez den pixkat definitzea behar izango nuke, baina esango nuke baietz txikitan izan nuen gizonezko batekin egoera bat, non esan zean bere zakila gogorra ukitzea, eta nahiko deserosa izan zen niretzat, ume bat izan da. Eta orain dela gutxi, egon zen gizon bat, nire alboan jarri zena bere zakila ukitzen, eta bakarrik egonda leku ez oso publiko batean oso deserosoa izan zen egoera bat izan zen, baina honik atera nintzen. Hasi 10 urterekin hasi nintzen futbolean, herriko taldean, emakumezkoen taldea izatea arraroa zela garai horretan, eta justo Barainainen bazegoen. Eta hor egon nintzen 14 bete nituen arte, hasi nintzela Lagunaken jokatzen, ja 11 futbolean. Eta 20 urterekin joan nintzen Badajozera lehenengo, kopako txapelketa jokatzea. Eta hortik hona etorri nintzen, eta hemen ja hau da 15garrana. Bai, 15garrana denbora desente hemen Bilbon. Azkenean, bai, emakumezkoen futbolaren hasiera zen gutxi gora bera, talde gutxi zeuden, eta gainera zeudenak profesional moduan ez zuten lan egiten, ez? Baina, urteka gauzako betzen joan dira, azkeneko 3 urteetan kriston hobekuntza egon da, eta orain topatzen naiz, profesional naizela, eta igual ez nuela inoiz pentsatu onaino helduko nintzela, ez? Arraro egiten zait, batzuk esateate berandu etorri zaidala, eta beste batzuk esateate, behintzat zerbait harrapatu duzu, ez? Hainbeste denbora eman ondoren futbolean jokatzen, behintzat azkeneko urte hauetan biziko duzu zer den profesionaltasuna. Zehentzia eskatu nuen lanian, esan ziguten jardunaldi osoa izango genuela futbolari bezala, eta pentsatu nuen, hainbeste urte futbolean jokatzen eman ondoren, aprobetxatu behar zen aukera zela, eta hori izan zen nire erabakia. Askotan, gehienetan nire bizitzan beti futbola eta beste zerren artean erabakia hartu behar dudanean, normalean futbolera noa beti, eta momentuz horretan jarraitzen dut, egongo da nonbait momenturen bat, ja balantza ez dela inargi izango eta erabakiak hartzen hasi beharko naizela, baina momentuz futbolaria naiz. Kimikaria naiz, gero masterra egin nuen, doktoretza ere hasi nuen, baina ezin izan nuen aurrera atera eta erabaki nuen ustea baita ere behar nuelako denbora pizkat gehiago, lasaitasun pizkat gehiago, azkenean urte askoz egoten zarenean gauzak antolatzen, eta denbora gutxi izaten eta zure bizitzarako baita denbora tartetxo horiek topatu gabe, batzutan estanda antzeko bat egiten duzu, frustrazio pilo bat pilatze duzu eta beharrezkoa da gelditzea. Hor izan nuen geldiune bat, hortik aurrera hasi nintzen lanean, moldatzeko moduko lan bat bilatu nuen, eta orain ez dut behar. Eta lasaiago bizi naiz, noski. Konturatu barik uste pasatu direla 10-11 urte eta
eta konturatu barik hemen atletik hemen bai, hau ja 5. urtea da entrenatzaile moduen. Ustire, 11-12 inguru. 33 dekodaz eta 22 inguruaz hasi nintzen, kalkula. Beti bilinaz mutilekaz, eta gero ja, oin dela 5 urte, hasi nintzen esperientzia honetan justu Ainhoagaz, eta bueno, nahiko gusture, diferente. Konparaute mutilekaz eta bastante diferentea da, baina ikusten da 5 urte honetan bai evoluzio garbi bete neskan futbolean, eta oso gustora benetan. Diferentziak, uste generoa ez dela diferentzia, nipetz dago diferentzia dela, azkenean indar aldetik eta mutilek indar karga handiago bat euki aldabe edo gitxiago bat, baina entrenamentuek teknika aldetik oso parekoa dire, egie da kontrola bartu zuzela kargak eta, baina ez dut igirten aldaketa nabarmenik. Azkenean bai ni beragaz eta bai berakri, badakigu 5 urtean zehar nos dako egun honon bat eta nos dako egun txar bat, badakigu alkarreri gauzak nos esan eta nos bai, eta 5 urte honetan alkarregaz egunerokotasun bete eukiteak emoten dutzu konfiantza bat, eta hori berdean igirten da, gero bai, situazio txar bateko egunean porterien, nik uste dut ni bere euskarri izan behar nazela, eta bera bai nigan lan iterako moduen, eta hor nahiko ondo konpondu gara, bai Ainhoagaz eta bai euki dugu zen beste porterakaz bai. Ainhoan etorkizune ez dakit, nik ondino Ainhoan etorkizunetagaz berbaiteko aukerarik ez dekote aukera bai iraganean beragaz bizitakoaz, eta bai orain aldien deko gune, eta etorkizune etorri aldagaz, ez? Maila ona deko, entrenetako gogo asko deko, eta gero triple internazionalidade bat deko, ez? Euskal Herriagaz internazionala izen da, Nafarroagaz internazionala izen da, eta gainera Espainiako selekzioagaz be internazionala izen da, ez? Orduan, holako portera bat deko zunean, gustora, zehoz, baina badinotxu, etorkizuneri begire baino, oraineri eta biherreri begire babiz, badekolako ondino mamitu futbolean. ¿Cuánto va a durar lo de la excusa del primer partido y el primer día? ¿Cuánto va a durar? Ya está, ya está. Pues claro, ahora vamos. No, es que era el segundo partido. No, ya hemos estado en David, no, es que venimos de 2 partidos. Es que como la primera nunca va, Cambio. Vamos a Levante, no, que es el primer partido de liga. Azkenean, niri gertatu zaidana da ikasketak bukatu nituenetik orain arte, denbora pilo bat pasada, eta seguruenik erretiratzen naizenean bide horretara edo karrera horretara bueltatzeko zailtasun nahiko izango ditudala. Baina hori ere, zure erabakia da, ez dut ez da baztertzen, izan daiteke ireki dezakedan beste bide bat bukatzen doanean, baina egia da, mozten duzula zure ibilbidea, lan ibilbidea. Eta hor dago pizkat gakoa, noiz arte nahi duzu erabaki hori hartu, familia izan nahi balin baduzu baita ere erabaki behar duzula, orain arte ez da, eman ez da jokalari bat ama izatea eta gero bueltatzea, orain arte egin dena da, erretiratu eta ama izan. Gauza horiek oraindik ez daude egunerokotasunean, azkenean zure lana oso prekarioa denean eta orain arte futbola prekarioa izan da guretzat, ez duzu planteatzen ama izatea. Eta zentzu horretan, orain kontratu hobeagoak daudela, jendea bere ordu guztietan futbolari bezala dagoela, igual hasiko dira egoera horiek ateatzen, eta momentuz ez da gertatu. Aldaketa nabaritu da babesleak sartu direnean, Iberdrola bezalako babesle handi bat sartzen denean txapelketan, telebista agertzen denean, hor ikusi da
hazkuntza esponentziala izan dela, orain arte oso motela zen, eta azkeneko 3 urte hauetan asko aldatu da. Gainera, munduko txapelketan eman den irudia, lehen pasaden Europako txapelketan ere, orain arte, azkeneko urte hauetan bai zailkatu dela estatuko selekzioa, baina momentu horretar arte zen inoiz zailkatzen, eta horrek ematen zuen, oraindik amateur moduko itxura bat, eta lortu genuenean Europako txapelketara joatea Suedian 2013an, gero horren jarraian Kanadara joatea lehenengo aldiz Espainiako selekzioa zailkatzea munduko txapelketa batera, hor ja egin zen klik antzeko bat, hor sartu zen Iberdrola, sartu zen Telebista, eta horrek egin du, azkenean, hazkuntza askoz ere azkarragoa izatea, ez? Eta orain ditugu goi mailako jokalari pilo bat gure ligan. Atzerritar pilo bat baita ere, guretzat oso txarra da, azkenean guretzat lehiatzeko gero eta zailagoa da, baina esan nahi du txapelketa gero eta politoagoa dela, eta gero eta maila handiagoa daukala, eta ja hitzarmen bat lortzen baldin badugu, suposatzen dut, pizkat baita sendotasun antzeko baten batea gure txapelketari. Azkenean, gertatzen dira orain, desberdintasun asko daudela talde batetik bestela. Talde baten barruan baita ere jokalari batzuetatik besteetara, ez? Eta ja, hitzarmen bat lortzen baldin badugu eta sendotasun bat ematen baldin badiogu txapelketari, jokalari guztientzat ja serioagoa izango da, ez? Eta uste dut hor dagoela gure gakoa orain, eta gure lana izan behar dela zentzu horretan. Daude talde batzuk, igual 300 edo 400 euro inguru jasotzen dituztela futbolean jokatzeagatik, eta daude beste talde batzuk oso izen ona daukatela, baina agian beraien goi mailako jokalariak daudela kobratzen diru pilo bat, eta betaldetik datozenak oso gutxi. Zergatik, orain arte izan ditugulako kontratuak 20 ordukoak astean. Esan nahi dut, azkenean gauza haiek ez baldin badira baldintzatzen, talde bakoitza egiten du nahi duen moduan. Eta desberdintasun horiek ere murrizten behar dira, azkenean iruditzen zait ondo jokalari oso ona balin bazara, diru pilo bat irabaztea, azkenean zure lana da, baina minimo bat egon behar da guztientzat. Eta minimo horiek dira bilatzen ditugunak hitzarmenean. Ez bakarrik diruan, ikusten dugu baita, daudela, bajan zaudenean, ez duzula 100% kobratzen. Ostras, lesionatu naiz lanian. Eta alere ez dut kobratzen 100%, hori ez da bidezkoa. Lehenengo mailako taldeak, eta egiten duten berribizio medikoa da, 20 zentei egin, eta ez diete elektrokardiograma bat ere egin. Gero sustoak egon daitezke, daude gauza asko ez direnak ikusten, oso garrantzitsuak direnak. Momentu honetan, sortez, esango nuke, hasi gara lezaman gozaltzen eta bazkaltzen. Beraz, gure eguneko ordutegia da 8:04 aldera heldu lezamara, gozaltzera joan, 9:00 egon behar gara aldagelan, 9:30 hasten gara gimnasioko lana egiten, eta gero 11:00 joaten gara zelaira, hortik 12:30 arte, gaur justo bukatu pizkat beranduago, baina gauza asko egin ditugolako bitarte, nutrizionistanekin egon gara hitz egiten baita, eta gero bazkaltzen dugu ordu 2:30 arte. Hori da gutxi gora bera gure ordutegia Lezamako egun normal batean. Abuztuko ia izatena nahiko mugitua, azkenean zaudelako prestatzen, denboraldia, eta goaz pixkat jarraian, orain Karrantza jokatuko dugunez, Kadizera joan behar gara, eta bidaiatzen dugu pilo bat egun hauetan. Baina, ohitura daukagu, niretzat adibidez Bueltainako kontzentrazioa da denboraldiko une polit bat, gustatzen zait, taldearekin egotea kontzentratuta aste bete, luze egiten da batzutan, oso nekatuta zaude, baina gauza politak dira. Eta gainera, beti aukera ez duzunean, normalean baloratzen duzu pizkat gehiago. Eta hau guretzat berezia da, azkenean horrelako kontzentrazio bat goi mailako tele batean, belarreko zelai on batean egitea ez da hainoikoa gure txapelketan. Beraz, baloratzen dugu nahiko. Ikusten gara orain Bilbon, ez?
Barrura. Raio Barillekan horren alka jokatu genuenean, eman zean hori. Dago detailera inda, guanteak ere kolore horretakoak ziren, partidu horretan, botak ere kolore horretakoak. Dana, detailera inda. Alkoia, baina dago... Neska, ala mutila. Neska. Zer den, mandarina, limoia edo laranja. Denetarik bota nuen hor, eta ez dakit zer hasi den. Eta da tomatea. Denetarik. Gustatzen zatzuen lan... Nahi dute egin baratza etxean, pero beroarekin erdia joan da pikutara. Kriston bera daukat. Nire beste aguakate hau, ateatzen den. Hau ez dauka pintarik ateako dinik. Baina, bada espada. Jarraituko dugu hor. Desberdintasunak hain handiak direnean, niretzat ez dauka zentzurik konparaketarik egitea. Zeratik, utopia bezalako zerbait ikusten dudalako beraiek daukaten egoera. Eta horretara heltzeko helburua izatea, ez dauka zentzu askorik, ze oso urruti dago. Niretzat errezagoa da, helburu zehatzak hurbilago daudenak jartzea eta azten jarraitzea, ez bakarrik pentsatzea helburu hau daukat eta hau lortzen dodanean geratu hor, ez gutxinaka helburu hau, gero hau lortzen baldin badut bestea, oraindik ez daukagu ez da hitzarmenik ere, nola pentsatuko dugu mutilek kobratzen dutena kobratzea, beraiek egite dituzte bidaiak txarterretan, ezin gara kesatu atletiken, ze ondo zainduta gaude, hegazkinean egiten ditugu bidai gehienak, baina halere desberdintasuna oso handia da. Ez dakit ze punturaino baita oso egonkorra den mutilen futbola. Azkenean esaten dugu sortzen dutelako da. Ja, baina daude talde batzuk dituztela kriston zorrak eta hori ez dakit noiz arte iraungo duen eta noiz arte aurrera jarraituko duen. Azkenean ez balin baduzu zorra ordaintzen, pilatu egiten da eta noizbait hori apurtu egiten da. Niretzat hitzetan dudanean gure beharretaz eta bar, egiten dut aparte jarri gizonezkoen futbola, formula bat eta holako kirolekin, diru pilo bat mugitzen dutenak, eta besteekin konparatu, beste kirolekin, nahiz eta mutilak edo neskak izan, adibidez, saskibaloia pizkat hurbilago dago, halere mutilak saskibaloian ere, egoera oso onak dituzte, eta bar. Baina nahiago dut gauza horiekin konparatu bestearekin baino, azkenean pentsatzea hemendik urte batera gizonezkoen egoera berdina izango dugula, ezinezkoa da. Eta horrek azkenean bakarrik sortzen du frustrazioa eta aurrera pausoak emateko ere gogoak kendu. Ez duzu ikusten lortzen ari zarenik ezer. Horregatik nahiago dut helburu zehatzagoak eta hurbilagoak jarri eta ikusten joan nola lortzen ditugun gauzak, ez? Beti egin dut futbolerantz, egia da, hona etorri baino lehen pentsatuta neukala baita ere estatu batuetara joatea ikastera eta futbolean jokatzera, baina gero azkenean atzera egin nuen eta Badajozen bukatu nuen, badakizu estatu batuak eta Badajoz ez hurbil daude. Hor gustorago nintzen hileterdiz kopa jokatzen eta finalera heldu ginen, eta hona etorri nintzenean azkenean nire klubera etorri nintzen. Eta bai lehenengo urtea oso gogorra izan zera eta pentsatu nuela alde egitea, baina hortik aurrera ez dut inoiz pentsatu hemendik joatea. Nire kirol ibilbidea hemen bukatuko da seguru. Eta hortik aurrera igual zer egingo da etorkizunean ez dakit, ez daukat oso argi. Gauza asko ditut, aukerak zabaltzen nabil, ikasketak ditut, lana ere hor dago oraindik, ez dut galdu. Entrenadore kurtsoren bat egin dut, atezainak entrenatzeko aukera izan dezaket eta gustatuko litzaidake, baina baita ere telebistan lan egin dut uda hontan eta gustatu zait pilo bat. Ez dakit nun bukatuko dudan
kirola uzten doanean, futbola uzten doanean, eta horren arabera ikusiko dut non bukatuko dudan baita herrialdez. Baina momentuz etxe hau erosi dut eta hemen egon nahi dut. Behintzat disfrutatzeko obra oso gogorra izan zela. Egia da, emakume gutxi daudela, jokalariak ez direnak emakumezkoen futbolean esan nahi dut, entrenadore gutxi daude, neskak, zuzendaritzan ere kide gutxi daude, orokorrean futbolean esan nahi dute. Eta hor sartzen hasi beharko gara, ez? Baina horten adibidez munduko txapelketa osorik eman da telebistan eta aukera eman digute jokalariei, baita ere Maria Pri dela entrenadore bat neska dana, gure ligan dagoena, aukerak eman dizkigute eta hor hankasartzen joan behar gara eta gutxinaka gure espazioa lortzen, ez? Egonkortasunaren bila, egia da, gizonezkoen estruktura daukan klub bat, errezagoa dela emakumezkoen futbol bat, talde bat mantentzea, ez? Baliabideak dituelako, eta diru gutxiago kostatzen zaio, zelai bat ustea emakumezkoen taldeari, beste talde batentzat, igual emakumezkoena dela bakarrik, eta alokatu behar duela, edo lako gauzak ere gertatzen direla. Egia da, emakumezkoen kirola, ez dagoela oso ondo, baina gertatu dena orain da emakumezkoen futbola goraka egin duela pilo bat, futbola dalako baita, azkenean dela gehien mugitzen duen kirola, eta gero hortik aurrera, hortik bera dauden, bera esan nahi dut, oihartzun gutxia daukate kirol horiek, dauzkaten egoera jokalari horiek beren taldeetan oso gogorrak direla, ezagutzen ditut hokei jokalariak, ezagutzen ditut eskubaloi jokalariak, azkenean horiek askoz ere baldintza txarragoak dituzte eta beraiek ere egin behar dute beren lana. Gero ikusten duzu telebista eta bakarrik hitz egiten da futbolaz, mutilenaz gainera. Orain lortzen ari gara batzutan emakumezkoen futbola sartzen, baina eske beste kirolak ere merezi dute hor sartzea. Eta oraindik ez dugu lortzen, hori baita ere gizartearen asunto bat da. Suposatzen dut egin behar dugula baita ere lana eskoletan eta pixkat zabaltzeko esparrua, eta kirol guztiak barne sartzeko, kirol guztiei bere espazioa emateko, eta zentzu horretan egia da futbolariak gero eta gutxiago kexatu gaitezkela, eta beste kiroletako emakumeak orain daukatela bide oso bat aurretik. Kapitainaren besokoa jaso nuen Iraia erretiratu zenean, nire taldekiak erabaki zutelako nahi zutela ni izatea kapitaina. Niretzat kriston ardura izan zen, azkenean Iraia niretzat da, esan behar balin baditut, kapitain baten ezaugarriak, esango nuke, Iraia Iturrari, jarri hor, eta niretzat hori da kapitain baten lana. Pertsona desberdinak gara, eta ezin naiz bera izan, baina bai saiatzen naizela ahalik eta gehien bere lanera hurbiltzen, uste dut oso ondo egin zuela egon zen urte guztietan. Egia da, erantzukizun handiagoa daukazula taldearen barnean, izan behar zara pixkat bidea egiten duena besteentzat, eredugarria izan behar zara zentzu askotan, gazteei erakusteko nola egiten den lan, nola egin behar diren gauzak. Eta baita ere, ekartze ditu ekitaldi pilo bat entrenamendu orduetatik kanpo. Egia esan, gustatzen zait fundazioak egiten duen proiektu bakoitzean murgiltzea. Eta zentzu horretan ez naiz bat ere kexatzen. Hau da, nire 15. urtea hemen, eta nabaritu dut azkeneko urteetan sartu diren jokalariak taldean direla askoz ere feministagoa. Lehen feminismoa zen ia tabu bezala, inork ezun bere burua feministatzat hartzen. Egia da, eta azkeneko urteetan hori asko aldatu da. Benetan ulertu dugu zein den mugimendua eta nola egin behar den lan emakumearen alde. Zentzu horretan, azkeneko urteetan, martxoak 8 egunean grebara deitzen da. Lehen ospatzen genuen, ze hostia ospatzen genuen. Nola ospatuko ditugu dauzkagun desberdintasun guztiak, eta hori egiten genuen, ospatu. Eta hori uste dut Almudena Grandezi entzun niola lehena, esaten zuela, grebara joan behar gara egun horretan, eta ez ospatzera. Ze
lan asko dago bidean egiteko, eta berarekin bat egiten dut. Eta zentzu horretan, azkeneko urteetan egin duguna da greba. Baina taldeak nahi izan duelako, ez kapitainak izan duelako greba egin behar da. Ez. Taldeak ulertzen duelako emakumeak borrokatu behar dugula gure eskubideen alde. Eta horrela egin dugu egun horietan, baina baita ere hitzarmenaren bidean lan egiten dugu zentzu horretan. Ez da bakarrik egun bakar batean egiten dugula borroka. Emakume futbolari batek lan egiten du urteko egun guztietan emakumearen alde. Ze dauzkan barrera guztiak botatzen joaten da. Bai? Kaixo. Justo orain 11 telebistarekin dago hitz egiten, eta hitz egin behar dut baita ere Gararekin. Zer behar duzu? Dena dela, ez dakit zertarako den, baina hitz egin behar duzu prentsako arduradunarekin lehenago. Bale? Eman segundu bat eta esate dizut, bale? A ber.